bideo honetan ikusiko dugu labur-labur azken gaiko oinarri-oinarrizko teoria zein den. Azken gai honetan ikusiko ditugu zer diren zorizko gertaerak, eta ikusiko dugu zorizko gertaerei probabilitate bat esleitzen alzaiela. Lehenik eta behin hasiko gara ikusten zer den zorizko gertaera bat. Zorizko gertaera bat da, ezakigunean zein izango den zorizko gertaeraren emaitza. Gertaeraren emaitza aurretik ezakigunean, orduan da zorizkoa. Adibidez, nik boligrafo bat erortzen uzten badut, nik badakit lurrera eroriko dela, ez? Osea, mai batetik botatzen badut, pues lurrera eroriko da, ziur nago, hori ez da zorizkoa, beti gertatuko da berdina. Baina txanpon bat airera botatzen badut, gerta daiteke aurpegia edo gurutzea ateratzea, pues aurpegia ateratzea ez da ziurra, ez nago ziur aurpegia aterako denik, zorizkoa da, gertatu daiteke edo agian ez. Orduan, hor zorizko gertaera bat edukiko genuke. Hemen badauzkagu, ezberdintzen jakiteko, zorizko gertaera batzuk eta ez zorizkoak. Adibidez, bihar euria egingo du, bueno, agian bai, agian ez, aurretik ezin dut jakin, gertatu daiteke baietz, baina gertatu daiteke ezetz. Bihar egunak argituko du, hau da, eguzkia naiz eta ez ikusi aterako da. Pues bai, aterako da. Bihar eguzkia aterako da. Ez da, zorizko gertaera. Txanpon bat botatzean aurpegia aterako da. Pues zorizkoa da, zergatik, atera daiteke aurpegia, edo agian ez. Txanpon bat airera botatzean aurpegia edo gurutze aterako da. Pues karo, osa hori ziurra da. Pues botatzen denean txanpona, edo aurpegia edo gurutze bat edo bestea, ziur. Baraja bateko karta bat ateratzean urrezkoa aterako da. Bueno, agian bai, agian ez. Orduan zorizkoa da. Baraja batetik karta bat ateratzean zenbakia 15 baino txikiagoa izango da. Bai, ziur, baraja normaletaz ari gara, eh? Baraja normal batean zenbakiak 12-raino iristen dira, beraz, 15 baino txikiagoa izango da. Ziur, hau ez da zorizkoa, hau ziurra da. Zorizkoa, gabonetako loterian saria tokatuko zait. Agian bai, edo agian ez. Gabonetako loterian norbaiti saria tokatuko zaio. Bai, noski, norbaiti tokatuko zaio. Hori ez da zorizkoa, hori ziurra da. Orduan, zorizkoak gerta daitezke edo ez, ezakit zer gertatuko den. Ezakit gertaera hori gertatuko den. Kasu honetan, ziur nago gertatuko dela edo ez dela gertatu. Gertaera baten probabilitatea 0 eta bat zenbakien tarteko zenbaki bada. Probabilitatea 0 bada, gertaera ezinezkoa. Adibidez, baraja bateko karta bat ateratzean, esaten dizuet, zein da probabilitatea zenbakia 13 baino handiagoa izatekoa. 0. 13 baino zenbakia handiagoa ez da inoiz izango. Ezinezkoa baldin bada gertaera, probabilitatea da 0. Probabilitatea bat bada, gertaera ziurra. Pues adibidez hemen baraja batetik karta bat ateratzean zenbakia 15 baino txikiagoa izango da. Bai, gertaera hau ziurra da eta gertaera ziurra bada, probabilitatea bat da. Zer gertatzen da zorizko gertaera hauekin? Probabilitatea egoten dela 0 eta 1 tartean. 0tik zenbat eta hurbilago egon, ez da oso probablea gertaera. Batetik ez zenbat eta hurbilago egon, oso probablea da. Pues adibidez, hemen Gabonetako loterian saria tokatuko zait. Probabilitatea zer esango zenukete, handia edo txikia dela. Ez agitzen izango den, eh? Baina handia edo txikia. Pues, printzipioz txikia, oso aukera gutxi daude. Orduan, zein izango da probabilitatea? Pues igual izango da 0,0000 bat. Horrelako zerbait. Zerotik oso hurbil. Ez da ezinezkoa, baina ia ia. Aldiz, txanpon bat botatzen dut 10 aldiz. Eta ikusten dute ea zenbat aldiz aurpegia ateratzen den. Eta esaten dizuet, zein da probabilitatea aurpegia 9 aldiz, aldi batez baino gehiago ateratzeko. Osea, 10 aldiz botatzen dut, eta kontatzen dut zenbat aldiz, pum, egiten dut marratxoak, zenbat aldiz ateratzen zaidan aurpegia. Zein da probabilitatea aldi batez baino gehiagoz ateratzeko aurpegia. Hemen normalena, 10 aldiz botatzen modu txampona izango da, pues 4, 5, 6 aldiz ateratzea aurpegia, ez? 3 edo 7, pues igual ere. Baino, bat baino gutxiago, osea, ateratzea aurpegia bakarrik 0 aldiz, edo aldi batez, hori ia ezinezkoa da. Osake, ia ziur nago aurpegia aterako zaidala behin baino gehiago. Orduan probabilitatea izango da batetik oso hurbil. Gertaera ia ziurra bada, batetik oso hurbil egongo naiz. Gertaera ia ezinezkoa baldin bada, zerotik oso hurbil. Eta hor tartean mugitzen dira probabilitateak, 0 eta 1 tartean. 0 ezinezkoa, 1 ziurra. Saiakuntza hauen artean bereiztu daitezke bi motatakoak. Batzuk erregularrak dira, probabilitatea aurresan dezakegu, aurretik jakin dezakegu zein den, eta beste batzuk irregularrak dira, ezin dugu probabilitatea aurre esan. Ikusiko dugu nola aurre esan daiteken probabilitatea. Emagun dado bat botatzen dudala. Bueno, erabiltzen dena, saiakuntza erregularretan probabilitatea lortzeko da, Laplacen erregela deitzen dena. Haren probabilitatea da, haren aldeko kasuak, zati kasu posibleak. Ikusiko dugu orain errezago. Dado bat botatzean.
Zein da, bueno ez, egingo dut emengo adibidekin. Txampon bat airera botatzean, aurpegia ateratzeko probabilitatea. Txampon bat airera botatzean, ze aukera daude, edo aurpegi, edo gurutze. Bi aukera daude, osak, kasu posibleak, bi. Zeintzuk dira aurpegia ateratzeko kasuak, ateratzeko aldeko kasuak, bakarra. Aurpegi eta gurutze atera daitezke, kasu batean, bitik batean, aurpegi ateratzen da. Beraz, probabilitatea da bat zati bi, 0,5. Dado bat aitrera botatzean, hiru ateratzeko probabilitatea. Dado batek sei aurpegi dauzka. Hoietako batean bakarrik, oza, sei aukera hoietako batean, ateratzen da hirua. Beraz, probabilitatea hiru ateratzeko, bat zeiren. 0,67. Dado bat airera botatzean, hiru baino gehiago ateratzeko probabilitatea. Hiru baino gehiago, bueno, bakit, dado bat botatzean, sei aukera daudela, bat biru labo sei. Eta, hiru baino gehiago ateratzeko probabilitatea da, lau ateratzea, bost ateratzea edo sei ateratzea. Osake, aldeko hiru kasu daude, beraz probabilitatea hiru zeir, edo erdia. Baraja batetik karta bat ateratzean, urrezkoa izateko probabilitatea. Baraja normaletan daude 40 karta. Urrezko zenbat karta daude baraja batean? 10 karta. 10 berrogeitik. Beraz, probabilitatea urrezkoa izatekoa izango da 10 berrogeiren, edo bat laurden. Eta karta bat ateratzean, lau baina txikiagoa izateko probabilitatea, osea, izan behar da, iru, bi, edo bat. Irukoak daude lau karta, bikoak beste lau, eta batekoak beste lau. Osea, 12 karta guztira, lau baina txikiagoak, 40 kartatik. Orduan probabilitatea 12 berrogeiren. Usten duzu, beti dira zenbakiak 0 eta bat tartekoak. Eta zenbat eta hurbilago batetik, gero eta probableagoa. Pues hemen, zeintzuk dira probableenak, bi hauek 0,5 direlako. Gero 0,3 hau, barkatu, 0,25, eta zein da improbableena, pues dado bat aira botatzen, hiru ateratzea. Horrela, kalkulatzen da probabilitatea saiakuntza erregularretan. Kasu hauetan, saiakuntza hauetan, kontatu ditzak egu oso errez, zeintzuk diren haren aldeko kasuak, zati kasu posibleak. Eta kasu hauetan beti, horrelako adibideak izaten dira, dadoak, txamponak, kartak, zeren dira nahiko pues, aukera posibleak lortzea eta kasu posibleak, osea, eta haren aldeko kasuak lortzea erreza da, eta ez dugu arrazoirik pentsatzeko bata bestea baino probableagoa dela. Osea, txampon bat botatzen dudanean, zuk uste duzu aurpegi ateratzeko probabilitatea izan behar dela, edo aukera gehiago daudela aurpegi ateratzekoa, txampon ateratzekoa baino, a printzipioz ez. Zeintzuk dira irregularrak, ez, txintxeta bat airera botatzean. Gorantz edo berantz atera daiteke. Eta hemengo arrazonamendua erabiz, esaten dugu, bueno, zein da gorantz ateratzeko probabilitatea? Bi kasu daude, edo punta gorantz edo punta berantz, bi kasu. Punta gorantz ateratzekoa, haren aldeko, kasu bakarra. Orduan bat zati bi izango litzateke. Ba ez, ez da horrela. Zergatik, zeren kasu honetan saiakuntza ez da erregularra. Osea, hemen, txampon bat botatzean adiez, kontutan hartzen dugu, txampona printzipio simetrikoa dela, ez daukala ezer arrarorik. Eta aukera berdina daudela alde bat edo beste ateratzeko, baina txintxeta bat ez da simetrikoa, osea, txintxeta batek zuek uste duzu aukera berdinak dauzkala bera ateratzeko edo gora ateratzeko edo ezakit kalkulagailu bat botatzen baduta irera, zuek uste duzu aukera berdina dauzkala pantaila gora edo pantaila bera ateratzeko. Ba, ez, bi aukera daude, baina bi aukera horiek ez daukate probabilitate berdina. Horrelako kasuetan esaten dugu saiakuntza irregularrak ditugula. Eta saiakuntza irregularretan zer egin behar dugu saiakuntza irregularren probabilitatea lortzeko? Esperimentua askotan errepikatu, eta gero ikusi zein den bere frekuentzia erlatiboa. Adibidez, txintxetaren kasuan. 500 aldiz botatzen dut txintxeta. 500 aldiz, pum, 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 eta ikusten ditut zenbat aldiz ateratzen zaidan punta gorantz. 183. Osake, printzipioz, 183 aldiz aterazit punta gora, 500-etik, beraz, probabilitatea izango da gutxi gora bera, frekuentzia relatiboa ditzen dena. 183 zati 500. 0,586. Osa, honek esan nahi du, 148,6an atera zait punta gora. Beraz, gutxi gora bera, gutxi gora bera, pentsatu dezaket, hau izango dela probabilitatea. Ez du zertan izan hau, baino gutxi gora bera horrelako zerbait izango da. Eta zenbat eta aldi gehiagotan errepikatu esperimentoa, printzipioz joango da gero eta gehiago hurbiltzen benetako probabilitatea. Berdina, pues adiez, makina batek fabrikatutako 1000 pieza hartzen ditut, jakin nahi dut ea pieza horiek akastunak izateko ze probabilitate dagoen. Pues 1000 pieza hartzen ditut, ikusten dut 23 direla akastunak. Zein izango da probabilitatea akastuna izateko? 23 izaten 1000. Eta bukatzeko, saiakuntza erregular batean, aldi askotan errepikatzen badut saiakuntza erregular hori, maiztasun erlatiboa, osea egiten badut hemen egin dudana saiakuntza erregular batekin, maiztasun erlatiboa izango da probabilitatearen oso antzekoa. Adibidez, txampon bat, botatzen dut 1000 aldiz.
normalena izango da ateratzea, ezagik, 480, 520 aldiz aurpegia. Gerta daiteke 700 aldiz ateratzea aurpegia? Bai, baino iaia ezinezkoa da. Normalena, hemendik ibiltzea izango litzateke. Adibidez, demagun nik egin dudala hau 1000 aldiz, eta 513 aldiz atera zait aurpegia. Beraz, maiztasun erlatiboa, 513 zati 1000, 0,5 bat iru. Lehen esan dugu, teorikoki, probabilitatea izango zen 0,5 edo bat zati bi, zeren bi aukera dauzkat, aurpegia bat bakarrik da, orduan bat zati bi, 0,5. Eta ikusten dugu nahiko hurbil daudela, ez? Hau beti gertatuko da saiakuntza erregularretan. Saiakuntza erregular bat askotan errepikatuz gero, ateratzen zaidan maiztasun erlatiboa izango da gutxi gora bera probabilitatearen berdina.